Ai, Mari Domingi, Gernikako arbola eraitsine izan zuten, Palestinar lurraldetan olibondoak moztu nahi dituzten moduan. Aritz zaharraren eskurrek ordea, zuaiska berri eta indartsuz bete zuten euskal lurraldea. Abestiak dioen bezala, borruka hontan iraungo duten zuaitza ardaska gazteak. Olentzero, orain, Gaza, Ramala, Nablus, Jerusalem, Hebron, olibondoek Palestinarren lurra bete behar dute berriro. Bakean eta askatasunean hazteko eskubidea dute zuaizka gazte horiek. Beraien lur eta buruaren jabe, beraien etorkizunaren jabe. Zuaitz berriek ura behar dute, Mari Domingi. Palestinarren lurra lehortzen saiatzen ari dira ordea, eta euskal iturburu emankorretatik ura bideratzea beharrezkoa da. Kafeko langileek beraien ekarpena egin dute ezinbestekoa den ur hori Gazara bideratzeko, ekimen ederra benetan. Eskerrik asko ere Salan Gaza erakundeari. Ezin berdina esan ordea kafeko zuzendaritzaz, zeinbeste zenbait enpresa buru eta administrazioek. Langileok ura, elkartasuna eta esperantza bidali nahi ditugun bitartean, patronalak Palestinar lurraldetan lehortea zabaldu nahi duten agintari israeldarrekin negozioa mantentzen du. Beraz, ezinbestean batzuek ikatza baino ez dute merezi. Zorionak eta urte berri on KAF taldeko langile guztiei.